Kaixo, Antonio Casado Darrotxa naiz, eta aurkeztu nahi dizuet laugarren mailako ikasgai hautazko bat, justizia eta eskubideak 21. mendean. Eta zertaz doa ikasgai hori? Hautazkoa denez, aukera duzu, egin ala ez egin. Ba, egiten baduzu, ziurazki gehien entzungo duzun hitza izango da, arrakala. Arrakal asko daude gaur egungo munduan, gaur egungo mendean, adibidez, ba, arrakala ekologikoa, alegia norbanakoaren eta naturaren arteko deskonexioa. Ez gara naturaren zatiak, naiz eta izan, ezta? Paradoxa horrek baditu sustraiak filosofian eta baita gure munduan, gure ekonomian ondorioak ere. Ba, gure pentsatzeko erak nolabait eraman gaitu, bizi garen, bizi dugun egoera honetara. Eta nolakoa da? Beno, ba, gaur egun Nazio Batuen erakundeak dio, kolapso ekologiko baten atarian egon gintezkela. Ez badugu oso azkar eta oso irmo gauza batzuk aldatzen. Milioi bat espezie desagertzeko arriskuan daude. Ekosistemak, ekosistema osoak, geroz eta azkarrago ari dira desagertzen gure begien aurrean. Adibide bat, datu bat. Hau duela 5 urte, mundu batuen, Nazio Batuen erakundeak, eman zuen datu bat. Desagertzen den, urte batean desagertzen den baso azalera. Ba, 2016an 7 milioi hektarea izan ziren suntxituak. Eta hori ez da aldatu. Hori okerrera joan da. 5 urte eta gero, bueno, 7 mila irudikatzeko, 7 milioi hektarea da Irlanda osoa. Irlandako Errepublikaren azalera. Eta gaur egun, ba, kopuru hori ez da txikitu, handitu baizik. Gaur egun 10 milioi hektarea baso txuntzitzen dugu urtero. Eta hori ez da Irlanda, hori handiagoa da. Hori da Islandia, Islandiaren azalera. Beraz, egoera larria da gurea, larrialdi batean bizi gara. Airearen eta uraren kutsadurak 9 milioi pertsona hiltzen ditu urtero. Hori da 6 aldiz COVID-ak hilduen pertsona kopurua. Eta badirudi COVID-a ez dala izango pairatuko dugun azken pandemia, zoritxarrez. Beraz, zer egin dezakegu eta nola justifikatu dezakegun ba, naturarekiko dugun harremana? Ba, hori da ikastaro honetan egingo duguna eta gure abiapuntua, gure testuliburua hauxe izango da. Marta Nussbaumen Las fronteras de la justicia. Liburu honetan, ba, filosofia politikotik aztertuko dugu, ba, orain arte zeintzuk izan diren giza eskubideen justifikazio nagusiak eta nola lotzen dira justizia teoriekin. Baina, Nussbaumekin batera, eta batzuetan Nussbaumekin eztabaidatuz, ba, kritikatuko ditugu ba, teoria nagusi horiek. Eta adibidez, ba, frogatzeko edo eztabaidatzeko, ba, basoek edo gizakiak ez diren animaliek eskubideak ire, dituztela. Eta ez modu zeharkako batean, ze hori Kantek defendatzen zuen edo John Rawlsek ere defendatzen zuen. Ez, modu zuzenean. Eta gizakiak diren eta gizakiak ez diren izaki bizidunek partekatzen dugun ezaugarri batzuen oinarrituta. Beraz, gai hauek interesatzen bazaizkizu, izena eman eta elkar ikusiko dugu justizia eta eskubideak 21. mendean ikasgaian. Gero arte.